Goierriko mendizale veteranoak 2009an sortu zen elkartea da. Mendiz mendi, fisikoki, mentalki eta sozialki aktibo mantentzea lortzen dute. Gehiago jakin nahi, goazen! Karmele eta Josean, ongi etorri gaurko urrutia junbera. Hasieratik hasiko gea, bale? Nola hasi zen eta noiz Goierriko mendizale veteranoak? Hasi, Karmele. Goierriko mendizale veteranoak hasi ziren Euskal Herria ezagutzeko eta leku historiko, herri eta bailara ezagutzeko asmoz. Eta garai hartan juntatu ziren hogeita bat pertsona 2009an eta hauen pixka bat proiektua antolatu zuena pixka bat izan zen Juanjo Mujika. Berak bere proiektua aurkeztu ziren eta taldeari ondo iruditu zitzaion. Eta horrela pentsatu zuten proiektu hori aurrera eramatea. Eta Goierriko mendizaleak jarri zioten garai hartan izena, eta pentsatu zuten Euskal Pirineotako zeharkaldia egitea. Eta lehenengo etapa izan zen Hendaia Oleta, eta hau egin zuten 2009ko maiatzaren 13an egin zuten. Esan behar da, gaur egun ere filosofia horrekin jarretzen dugula, Euskal Herriko mendiak, paisaiak, txokok ezagutu nahian, eta disfrutatzen horietaz, eta 21 batzuko hain dio etortzen dira, bat dintzat, ia fijo. Beste batzuk tarteka etortzen dira, baina bat dintzat, ia ibilaldi guztietara etortzen da. 21 zineten hasieran, baina guain zenbat zeate? 150 ingurue pentsatzen dugu gerala. Horietatik 40 emakumezko eta besteak gizonezkoak. Ikusten duzue hor desnibel deixente daukagula emakume eta gizonezkoen artean, baina emakume deixente zeate, 40 biltzeko, Eta nun biltzen zeate, edo nola egiten dezue pixkatzuen, hainbeste izan da, pixkat antolatzeko, edo gelditzeko, edo danak kointziditzeko, iazkenen jende askokin arazok egoten die, ezta? Hor dauku momentu honetan talde koordinatzaile bat, eta horrek egiten ditu deialdiak, esango dizu, Karmele, baina normalen astero juntatzen geha, astero egiten dugulako ibilaldi bat. Hori da, astero egiten dugu ibilaldi bat, eta pixka bat egiten duguna da astearte, asteazken eta osteguna izan daiteke ibilaldia egiteko eguna. Hor kontuan izaten dugu pixka bat eguraldia. Seguraldi egingo duen. Orduan, 3 egun horietatik eguraldirik hobena iragartzen duen hori aukeratzen dugu. Lehen ere, itxura hori zuten eta emaitzak onak izan dira alde hortatik eta guk ere orain gaur egun berdin jarraitzen dugu. Gerta daiteke, 3 egun horiek, aste hortako eguraldia txarra izatea, eta kasu horretan, ibilaldia bertan bera uzten dugu. Baina hori gutxitan tokatu zaio. Oso txarra egon behar da, ez? Hori da. Eta ni usten dut, euraldia begiratzen dutenak fin ibiltzen dela, lana fin iten duela, zetik tokatu zaio ginetan egun zoragarrik. Eta gero esan behar da, ibili bakarrik ez dela iten, oporraldik ere iten ditugu, baina gutxi. Adibidez, negun, abendun eta urtarrilen ez gehuten. Geure kasa igual ibiltzen geha, talde txikiagotan daola, baina talde bezala ez.
Eta abuztuan ere ez, hor izaten da, udan ordiziko festak, jai nagusiak hasten diretik, Euskal jaiak bukatu arte, hor ere udako uporraldiak izaten ditugu. Eta, baina, tarteka, norberak, talde txokotan, ibiltzen geha, baina talde bezala ez. Ostegunetan egiten dituzue bilaldiak, beraz pentsatzen dut... Normalean asteartea. Asteartea. Gero hori, txarra balin bada, juten geha atzeratzen. Bale. Astezkena edo osteguna. Eta astebarrun egiteko pentsatzen dut, ez dugu aipatu, baino erretiratuta zaudetela gehienak edo danak, ez da? Hori da. Erretiratuak edo aurre erretiratuak. Hori da. Eta mendia juten zineten erretiratu baino lehen, edo gero hasi zitzaizuen igual interes hori edo aizue erretiratu naiz eta ez dakitze zein ezakean mendian ijo. Bai. Nire kasuan, beti gustatu zain mendin ibiltzea eta, mendizale, ez esango oso handi horietakoa, baina bai, betik ibili izan du naiz. Bakarrik, etapa horiek egin ahal izateko, 20 kilometro egin behar dira, eta horretarako entrenatu egin behar duzu, eta, hasiera batean, mantendu behar duzu, ez? Mantendu behar duzu, pixka bat erritmoa, eta mantendu behar duzu, eta zenbait etapa gogorragoa dira, eta gaizki pasatu ere bai, ondo ere bai, baino... Normala da, azkenen... Nire kasua nire ere gustatzen zaian, eta gustatzen zaik eroz, eta gustatzen zain mendia, ez da? Eta hala, morumendin nebilela topo inoen talde honetako kide batekin, Marga Zurutuzarekin. Eta arek kontatu zidan talde honen berri, eta pentsatu nuen kontxo. Hauski erretiratu behar denike, eta plana oso polite da. Eta laxe apuntatu nintzen, eta hor zeitzen dut, txintxo. Horrela ezautu zenuen beraz taldea, ez? Bai, hau talde kide baten bidez, bai. Nola egiten duzu bilbide bat aukeratzeko? Azkenen Euskal Herri mailan ikusten nahiko bilbide ikusi zuela, baina baita kanporare juten zeate. Nola aukeratzen duzu bilbide bat? Hau ingo deu. Ez dakite errepikatzen dituzuen, edo beti berriren bat aukeratzen duzuen? Hasiera batean, nik usteet, oain bai, aigea pixka bat errepikatzen, gauza batzuk. Edo alderantziz egiten, adibidez Euskal Kostaldea, lehenengo egin zuten Baionatik, Kobaronea, eta oain gu hasi geha alderantziz. Kobarondik, eta aurten segitu nahi dugu, Baionaren. Leku berdina dira, baina ikuspegi desberdina. Bai. Bilbide bat alde batetik edo bestetik hasita, asko aldatzen da. Bai. Eta gero esan behar da, garai baten asko mapak eta erabiltzen zituztela, ez? Eta brujulak eta oain asko aldatu da hori. Oain teknologiak aukera asko ematen ditu. Ematen dizkizu GPS-ak, ematen dizkizu interneteko web horriak, han bilatzen dituzu lekuk, lehenago izaututzen ezken dituzten da, ez da? Orduan, ematen dizu, aukera, hau ikustea, junbarka guen dugu eta. Igual guain dela urte asko galduta mendi esaten zenuen, noa jungo naiz, baina guain mobilatea ez, eta Google Maps jarrita, iasatezu bale, nola bilatu. Hoi agian, bai nahiko aldatu dela, ez? Eta sumatu dezue. Ze, ipar horratzez balima ez ondo mainperatzen, eta galtzen balima zea, gaizki biliko zea, baina, oraingo GPS hauekin eta hori behintzat esan behar dugu, antolatzailei, zoragarri egiten dutela lana, ze hasi eta bukatu, betik egin dituko etapak eta galduta, igual bide batetik jun beharra jungo ginen, baina betik eraman gaituzte bide zuzenetik eta ondo bukatu izan du dugu, pentsatu dugu bukaera horretan. Horretzen lan handia dago, aurretik prestatzeu eta, nondik noa ebilideiken, pentsatu barra dau, ez dau, bapaten juteik hau inbar eta ez, aurretik hor talde lan bat inda dau, eta handie. Bai, azkenen pentsatzen dut talde handia zeate, eta igual batek antolatuko do, beste batek gero botikin eramango do, beste batek argaztiak ateako ditu, ez? Esaten zenuen baita, bakoitzak bere pixkat bere rola bat daukela, ez? Horrelako ibilarietan. Baina gehien bat, ni uste, hemen
taldelana, auzolana aipatuko nukenik, ohitura dauku, talden egiteko, eta sortzen baldin bada lanen bat edo zereginen bat, eta aipatzen baldin baduzu sekun sortuko zaizkizu laguntzaileak, eta 3-4 bat edo 5-6 bat, edo gehiago behar baldin badie gehiago. Alde horretatik oso giro ona dago gure taldean. Bai, ibilaldiak egiteko, trakak egin behar dira, mapak hartu behar die, luzaroa kalkulatu behar du 20 kilometrokoa, eta hori ere, egiten jakin behar da, gero 5 kilokera pasatu behar dira, eta... ikusi dut gaina dana gero 1 kiloken eta deuzkezuela gero bilaldik. Hori da, bai. Bai, hor egia esan benetako altxor bat daukagu, Bai. Egin ditugu zeharkaldi asko, eta zeharkaldi bakoitzek dauzke, igual, etapa desente. Oinari nahiz pintxatzen adibidez, Nafarroako bira, 50 etapatetik gora, horko argazkik, horko trakak, nundi noa ebilizien, zen menditatik pasauzien, hor dagoen informazioa, kronikak eta bar, benetako altxorra dauku. Ez dakit, oroitzapen politena ekartzen dizuen ibilaldia, guain arte? Zein aukeratuko zenukete? Oroitzapen ederrak asko. Baina, iparraldean ibili geranak, Pirineotakoak zoragarria dira, gero egiten ditugun txangoak baita, normalean egiten ditugu bai abuztuan eta irailean ere txango batzuk antolatzen ditugu, 5 egunekoak edo 3 egunetakoak izan daitezke, eta, niretzat Riainokoa zoragarri izan zen. Hango paisaiak eta egin genituen ibilaldiak, gaina eguraldia tokatu zeigun, nahiko ona, pixka bat laino ere bai, zenbait ibilalditan, baina, Tallanesekoa egin genuen iazko irailean, eta baita olako eguraldiarekin itsaso inguruan, zoragarriak, oso politak. Oso politak. Gure taldean badago lagun bat, bukatzen dugun bakoitzean keinu adierazgarri bat egiten du. Jak. Esan ez bezala beste ibilaldi eder bat egin diago xan, beste bat. Oroitzapen asko... Eta danak berezik, ez da? Danak berezik. Oroitzapen asko dauzkuzatik. Etapa bakoitzean, ibilaldi bakoitzean gertalizke gauza polit asko eta zoragarri. Nik oroitzapenak asko dauzket baita ere, baina aukeratzekotan bi aukeratuko nizke 10. urteurrenekok. Bat, talde barrun ingen duna, Jose Imazi genion omenaldia, Naparron, hemen Lizarratik abitu eta unanun bukatu gendun. Eta bestea, taldeetik kanpo ingen duen topaketa bat, Aralarren, ohiduin, eta juntau ginen 200 mendizaletik gora, ni Euskal Herri guztikok, danon veteranok, gaur bezalako egunetok hau zeiun, epeltxeagoa, baina oso horitzapen ederra daukenik egun hartaz. 10. urteurrenen aipatu zenuten mendira joatea edo talde honen parte izatea dela fisikoki, mentalki eta sozialki aktibo mantentzeko modua dela, ezta? Nola bizi dezue zuek hau? Bai, hori ni uste garbi izan dela talde honek hasiera-hasieratik. Ez genuela etxen kokilduta gelditu nahi. Eta orduan erretiro aldie aktiboa izateko modu bat, hauxe, mendia, guri gustatzen zaiguna. Mendia eta horren inguruan, ibili egin behar dezu, eta soinketa, eta horren inguruan egiten da, hori egin ahal izateko, egiten dezun guztia, fisikoarentzako, Eta fisiko ondo bali mazoaz. Beste aletan, beharrezkoa. Ez zea gaizki biliko. Hori da. Ez bakarrik mendian, baizik eta gero talde bat osatu duzu, talde polite eta igual lagunak egiteko aukerare eman dizue taldeak, ezta? Bai. Dudik ez? Bai, noski baietz, lagun asko ezagutu ditugu, gure artean ondo konpontzen gera, eta
baita esango dizut, ibilaldia egiten dagunean, aurreko aldean egoten da arduradun bat, eta atzeko aldean beste bat jartzen da. Ze, 50 mendizale goazenean hortik zehar, baita atzekoak igual kontu kontari hasi eta pixka bat atzeratu egiten gera eta behar dugu norbait akulukin pixka bat badijo zela bestek eta boitxu gaitezen. Eta pixka bat hori ere importantea da, talde pixka bat bintzat aldan gertuen elkarren gandik ibiltzea. Bai, mantentzea, Egia esan, launek haundikiz egin ditugu, eta batzu gaina joan zaizkigu, horiek ere gogoan izan egin dituzke momentu honetan, eta baita ere, naiz eta gurekin ez etorri orain, badakigu bere kasa ere ibiltzen dienak, horiek utzako laune die, laun handik, eta kalen topo egiten dugunen, izketan, gaitzen gara, lehen nago ez gen ditxun ezautzen, guain bai, eta holaxe egin ditugu launak. Bai, gainea, mendian binkulo berezia sortzen da beti, ez da? Bai, hala da. Mendian egiten dezu laguna, ez da? Beti, kalean ikusten dezunean, betik agurtuko zaitu, geldituko geha, zemuz, eta, Da, inbeste kilometrotako gaina ebialdi gero asko hitz egiteko aukera ematen dizu, eta danakin. Eta penak eta baita pasatzen dituzu. Eta danakin, batzukin, bestekin, batzuta aurre esozoaz batzukin, atzen beste batzukin. Bai, alderrezatik, aukera handi ematen du, bai. Urtarrilean webgune berria estrenatu zenuten, ez da? Ze aurkitu halko dugu webgunean, edo ze biltzen dezue bertan ezakit agian informazio guztie daukezue, zuen urrengo datak edo jarriko dituzuen? Hor nik bi sail bereziko nituzke, bat hasierakoa pixka bat astero ero aldatzen dana, hor jartzen dugu azkeneko ibilaldiaren berri eta egingo dugunarena. Hor, klaro, nola astero egiten dugun, astero aldatzen da. Eta gero, bigarren zatin, dauku, oain arte bilatu dugun altxorra. Egindako ibilaldiak, bideoak, ezaguratzen gu nortzu garen, atal batzuk gehiago amiste aldatzen ez dienak. Egindako ibilaldiak oire jungo apilatzen, baina ez da amiste eguneratzen, lehenengo zatie bezala. Urrengo ibilaldien datak baita egutegia aurkeztu zenuten, ez da? Aurten nora joateko asmoa dezue? Aurten dauzkagu, aukera desberdinak, hasteko Naparroa jungo geha, Naparraldera, abelbidea deitzen diogun ibilbidea, eta, hoi arge da zen hasi eta Irunberrin bukatzen dana. 6 etapa ditu, eta hauek errazako dira. Ez dute inbestaineko desnibela, eta poliki hasteko nik uste dut egokia direla. Baina 20 kilometro horiek mantentzen die beti, ez? Hori legea da. 20 kilometro saiatzen geha bintzat. Mantentzen die. Batzutan pixka gehiago ateako da, baina saiatzen geha hor inguru hortan ibiltzen. Eta gero desnibela ere bai, aldala gehienaz 1000 metro izan dira. Hor Pirineotan zaile da hori lortzea, hori ez da matematika. Baina, saiatzen geha hor, pixkat desnibela iotzen balima da, igual kilometrajea gutxitu. Bai, bestela batzutan, ez? Sekulako. Jake Nafarrokoa aipatu don, joera dauku hasieran hautza juteko, zetik garai hontan ualdi hobena normalenan izaten da. Eguzkie eta guk eguraldiari asko behiratzen dugu. Mendien ibiltzeko ni uste garrantzia handia daugela. Eta gero, tarteka jungo geha baita ere Euskal Kostaldera. Euskal Kostaldera jungo gera. Hor badauzkagu 8 etapa eginda eta beste batzuk gelditzen zaizkigu. Baita daukagu Euskal Pirineotako bira,
hor ere desente eginda ditugu, baina gelditzen zaizkigu beste etapa batzuek. Eta aurten berria esango dugu sartu deguna Euskal Herriko 7 hiriburuak. Oraingo zibilaldi hauen artean, Bilbo Gasteiz lotuko duena, 7 etapa izango dituena, eta bestetik Gasteiz Iruña. Hau 15 etapaz osatutakoa izango da. Hau adibidez, hasierako taldeak egindako ibilaldia da. Bai, Ordena, justu ez dakit, berbera dan, guk asmoa dugu Bilbotik hasi eta Bilbon bukatu. Bilbotik jungo Gasteiza, gero Iruña, iparraldeko zeak, eta berriz Bilbon bukatzeko asmoa. Aurten, ez diut, hori dana hiteko betarik emango, baina, datorren urteak hori zoze utzi beharko deuta. Oso ondo. Bukatzeko, aprobetxatu nahi badezue jendea animatzeko eta taldea handitzeko, gonbidatzen dizue, nahi badezue kamera biatu eta jendea animatzea. Hemendik esaten diegu, oso plan politia dela, eta prestatu 20 kilometro egiteko hori bai, hori kontuan izan, eta animatzeko, ze, egun pasa bat zoragarri izaten dela, eta ez dirala damutuko, prestakuntza hori egiten balin badute, beraz, animo eta venga. Bai, nik ezin dako gehiago erasteko, ez izan beldurrik. Torri, lasai, eta egune edarra pasako duzu, nire launez duen bezala, txak, diko bat. Oso ondo, mi esker zuen tarteatik. Eta, webgunea, ezagutu nahi balin badituzte, irubikoitz, eta gero nola da, gmb.eus ean sartu, eta hortxe aurkituko dute gure berri eta gure etapak zer egin dugun. Eta kontaktu ez, animatzen badie, pixkate, igual korreoren bat edo ongo da ez? Hor gehiago funtzionatzen dugu ahoz-ahokokin. Norbait ezautzen bali badute, seguro ezautuko duela bakar bat. Ari esan, darek seguraski talde eragile, talde koordinatzaileekoi pasako diegu guk informazioa eta seiun hartuko dugu. Ongi etorriak izango dira danak. Mi esker zuen tarteagatik, eta egunen baten menden ikusten geha, eta... Eskerra zui ere. Antxe ikusiko geha. Oso ondo, eta txak beste. Hori da. Eskerrik asko. Ez